bakardadean, haurtzarorik ezean, kale gorrian, hotzak nora ezean, 14 urte, beretzat hainbat mende, irrifarre bat, zerote jakin gabe. Zertan sinistea, etxean beti gorrotoa jatean, ta gurasoak egoeraren errudun bururik gabe, baina berriro haurdun. Argazkiak ateratzen, nahi ez nuena egiten, igurtzilizunak jasotzen, mehatxuka kaletik amaz esan ezer, eta prestatzen joan daitezen, protestarako antolatzen, eta zigorra exigitzen. Betik kameraz grabatzen, beste umekin nasten, euren biktima errezan nintzen, gereztik ez dut berriro lorik egiten, eta prestatzen joan gaitezen.